Hirurak hamar gutxi, errepidera egin behar dugu, bosgarret azkenetan. Van Aert is the one struggling, Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo-Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Gauraino. Nairo Quintana, nuestro nacional, la leyenda. Kaixo guztio eta ongi etorri Tropelaren podcast berriotara gaur 2025ko martxoaren 7, Estrada Biancheren bezperan gara, 575garren podcasta duzue hau, eta garatu genuen Estrada Biancheko bi klasiko horien emakumezko zein gizonezkoen podcasta, eta gaurkoan hurrengo lehiaketari daukio, hain zuzen ere igandean jokatuko den París-Niza lehiaketaren inguruan, eta aldatetik hemen du nirekin Lander, betiko kidea. Kaixo, Lander? Kaixo, egunon, arratsaldeon, edo gabon, ez dakit, izango da. Gure ez arratsaldeon, eta entzuten duenarentzat, euskalo, ez? Eta bestalde beste gonbidatu berezia dugu, baina Lander, irutu zaidak egoki Groki galdetzea, Grok bakizu ezen dan, ez da? Grok, inteligentzia artifizial hori, beste isiaren inteligentzia artifizial hori, Bai. eta gure gonbidatuaren inguruan galdetu diot, bale? Eta honela dio, bai, hau, pertsona hau txirrundaria da, kadeten mailan lehiatzen den txirrundari gazte bada. Garena Kirol elkarteko kidea, eta hainbat lasterketa irabazi ditu Euskal Herrian. Adibidez, 2023ko lehenengo kadeteen zidurkil saria eta olakoa saria oinatin. Bere izena maiz agertzen da Euskal Herriko txirrindulari proben emaitzetan, eta pista naiz errepideko lasterketetan nabarmendu da. Einaut. Ez da kadetea da juniorra. Bai da. Einaut Urkaregi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bai. Ondo, bastante txukun inteligentzia artifiziala. Baina, bueno, goza batzuk faiatzia, bai. Ba, edu diga, batez ere, gaina euskera galdetu diot, enuen probatu orain arte euskeraz, eta, nahiko bintzatu ulertzen duela dirudi. Bai. Eta Ainatu Urkari, zezan bere guzti, zurkildarra edo larrauldarra? Larrauldarra. Larrauldarra, ez? Claro. Bai. Bueno, erdi larrauldarra, erdi horeretarra. Ez, larrauldarra. No, zu 10 horetakoa dakazu. Bai, baina ni larraulen bizi naiz. Bueno, baina, jode, zure odoletatik di joan odola, zure zainetatik di joan odola erdi horeretarra da. Bai. Hortik datorkizu talentua biziketan hiltzekoa, Du diga. Bueno, Ainau, eta ze kontatu, nola hasi dugu denboraldia, ze sensazio dakago, pixka kontatu. Bueno, esan oso ondo hasi deula, azkenen jonginan lehengo asteen Alicantea, Uzi mailako karrera bat korritzea, eta zala hasieran aurreneko egunen 7 kilometro terdiko kontrareloj bat, eta bigarren egunen etapa gor bat, 2300 desnivel positibo, eta 150 kilometro, egia esan oso gorra, baina bueno, aurreneko egunen irabaztea lortu genuen, azkenen zan proba bat, nun etxetik prestatuta genekan, ze aurten kontrarelojak ondo prestatu nahi ditu, eta bueno, izan zan aurreneko ikutu bat ez, ikusteko ondo ginala, eta bigarren karrera, etapan baita oso ondo genuen, azkenen, zigarren postu bat lortu genuen, hor bost txirrindularik alde intzuen, egia esan, nire nitzala kontuatu egin nun alde intzuen, baina bueno, eta egia esan favoritonak zian, eta hoxe lortu zuen aldeitea, eta gero pelotoien, hogei bat iritsiko ginean grupo txiki horietan, esprinta irabaztea lortu nun, eta sigarren postuak oso guztu. Hemen daude izen batzuk zuratzetik eratutakoak erlojaren kontrakoan, Enrique Marantxon, iaz, okerrez bali manago, irabazi zizula beak Espainiako txapelketan, ez? Bueno, hoi kadetetan, ni gehatu kadetetan bigarren urten, ni gehatu nintzen bigarren rutan, eta beha lehenengo bai. Eta gero, hirugarren Conor Murphy bastante ezaguna da,
Ja, bueno, hitz egiten ega, claro, osea, esaten dugunan UCI mailako karrera bat zala, esaten ega, zegoela Espainiako jendea, zegoela Australiako jendea, Italiako jendea, Poloniako jendea, Norvegiako jendea, hemen ikusten denez, Hego Afrika, Portugal, eta hala ere, irabazi, tu. Bai, esan, igual, asteburu hortan baita onlop zeon junior ranate, igual ba, egia da junior robenak falta ziela, baina guain hia lehengon ikusten egon itzala, eta nola guk bi etapa genezkan, eta hola, ba, azkenen puntu gehiago lortzen dituzu, eta guain ba, ranking hortan, ba, bigarren nijoa. Así que oso ondo. Baina, eta ranking hori da, iaz Hector Alvarezek irabazizuna, ez? Ranking hori, eta Europa mailakoa, edo Ba, hori da. nazioartekoa da. Ez, mundu mailakoa, esango nuke, orduan horrazkeren daude ba, karrera batzuk puntuk balio dituna, adibidez, guain Les Franceses dago, gero Bernardeu, eta gero ba, Paris-Roubaix, eta holakok, eta munduko kopak, eta holakok ba, puntuk lortzen jutezea, eta bueno, ba, hor, klasifikatzen, zoaz. Eta gero, adiezka, zuk lehenkoan, froga hontan, lehiatu zinan danenakin, zure taldeakin. Hori da. Baina, berez, olako UCI mailako frogata juteko, zuk jumelko zenuke Espainiako selekzioakin, ez? Bueno, bai, azkenen guri inbitatu ziuk, bueno, inbitazioa lortu genuen danena bezala korritzeko, baina adibidez, ez da derrigorrez selekzioekin korretu behar. Zuk azkenen Paris-Roubaix jute bazea, ba, daude selekzio asko, baina adibidez, Boran junior taldeak talde bezala korritzeu. Bai, esan nahi zuana da, zuk zer dakazu aurten, 2025 urte honetan asmoa, lehiatzeko UCI mailako lasteketetan horietan, ze, klaro, kontua da, danenak ez duela aukera, ez duela gaitasunik frogoietan parte hartzeko, ez? Ez dakazu azpiegitura hainbeste dainogoa, ez? Egia esan aurten nahiko talde txukuna dakau, azpiegiturak nahiko dazkau, ekipoa on bat izateko, baina egia baita Euskal Herriko ekipo bat digeala, eta gure objektiboa ez dela UCI maila, osea UCI rankingo irabaztea, azkenen karrera asko faiatuko itego esan dezun bezala, eta bai, osea jungo naizen gehienak izango ja, ba, alba da Espainiko selekzioakin, baina ez dara ezingo ditut denakin. Adibidez, aste honetan guain dago Les Franceses esan dizutena Katalunian, eta horrela ba, zingo egon. Aizu, eta Espainiako selekzioa deitu zaitu Alicanteko eta gero, oa indikan ez dezu behin berririk? Bueno, bai, esan aste eta gero ba, egon ginen pixkatizketan, baina, bueno, ba, hor esan zian ba, egoera zein dan, ba, azkenen ze karrera dauden, guain baitare heroika lehen oitezana ba, aurten suspenditu inda. Bai, ze pena. Eta ez dakit, ba, diru faldatik, organizazio faldatik. Eta, bueno, horre ginen pixkatetzeiten ze karrera zeuden, eta, bueno, ba, planteatu inbarret, ba, ber zein aldeten jun, horrazkenen baita eskola dago, no, guain, eta, pues, azterketak, eta, klar, dena ber pixkat nola aldeuna harremandu. Bueno, gero, adibidez, zu etxean, nola bizi duzu hori, eskola eta kirola uztartzarena, ba, nik entzut dudanez, nahiko lasai, etxean ez dizute presioan dirik eragiten, ez? Bueno, egia da, nik uste maila hoitan, ba, maila belgak eta horiek, ba, askok igual ez duela eskola ingo, bat askok negu guztiak kalpen pasatzeu eta baina bizikletan daude zeatuta, ez, zentratuta, baina nik ba, guain batxiergo ikasten naiz, eta, bueno, urrengo urten zeingo eten, bai esan ezagit oso ondo, baina ikasten jarraitu nahet, eta, bueno, aurten baita, hoi ateatza helburua, hoi atea, aldan azkarren bukatu, eta, bueno, ba, bizikletan zentratzeko. Zuze horren, juniorra bigarren urtekoa, iaz izan ziren lehenengo urtekoa, eta, claro, lehenengo urtekoak eta bigarren urtekoak elkarrekin ibiltzen zeate, beraz, zubili zinan, zu baino urtebete zarragoak ziren askorekin. Bai, hori da. Eta hala ere, irabazi zenituen hiruzpalau karrera, ez? Bai, 3 karrera lortu nituen egia esan. Lehen urten, ba, aurreneko karrera irabaztea lortu nun. Gero, hemen... Izan Eibarrekoa, ez? Hori da. Gipuzkoako txapelketa baita, kontrarrelojekoa, egia esan kontrarrelojo azpikok, ba,
ondo ematen zaizkit, ez dakit zoa, esan. Eta gero baita lortu nun sodupen, temporada bukaeran ja beste garaipen bat, eta oso ondo esan. Ze esan behar da, zurekin ibiltzen zianak, adibidez, Hector Alvarez orain dagoela Treken, gero Perikas dagoela UAEn, gero Marcos Freire dagoela UAEn, gero Iker Gomez dagoela Finisherren, bigarren urteko, iaz bigarren urtean zebiltzanak, Kristo maia zagaten, kiston jende hona zeon. Bai. Ia esan notatzen zen, eta ez hori bakarrik, gero beste izen batzuk bai, eta beste lehenengo urteko batzuk. Odei Muñoz, Aimar Quintana, hor jende oso ona zeon. Bai. Eta, hauek batzu daude, dena edo kontinentaletan edo sub-23-en, eta, Iker Gomezeia karrera bat irabazi du sub-23-en, 18 urteekin, Hector Alvarez lenguan Jaengo klasikan bana erten ondoan zijoan, ikusten da, ez zatela benaldi bat oso fuertea torrena, ez? Bai, nik azkenen ikusten lehen urten, igual nik ezen honi izan lehen urten aukeraik, Espainiko selekzioakin karreraik izateko, baina, gero azkenen hemen Vuelta Pamplonan baita etortze zianen behaiek, ikusten nun, beraiekin ez neola, baina igual ez neola oso urruti, ez? Azkenen hor, aurreneko etapan baita esprint bateuk genuen, eta bigarren ide lortu nun Hectorren atzetik. Gero beste etapa baten baita nik 3. eta beak 4. nintun, eta, ondo, guztua. Beak irabazizun okez bali mala, eta zut izan 6. 7. Bai, 8. uste. 8. 3. etapan, lider joan etapan, behaiek alde intzuen, beste iesaldi bat zijoan aurretik, eta, azkenen pixka komplikatu zen. Eta guk azkenen egin oso zaila izango zela bueltoa irabaztea, esan izun bezala Iker, Hector eta hauek guztiek sortzen eta beste nivel bat. Aizu eniaut, eta sensazio bat ditola izketan zurekin, ja txirrindularitza jolasetik ez da kalasko ja zuentzat, ez? Hombre, eia netzako ez da kala batez jolasetik, azkenen kirol bat baino gehiago bizitzeko estiloa dala uste nik, azkenen dazkat lagunak nik futbolen ibiltzeanak eta hola ibiltzeanak, eta igual azte burutan festateatzea eta problemi gabe. Baina nik bizikletaita bali hemen gehatzen naiz, zain dute naiz, eta hola. Bestela zaintzestanak eta gauza egite ez ditunak, ez da ondo ibiliko, eta jazta. Gaur egunean alare, baka Lander moztetik igual, eniaut, baziok, ez? Sentzazio ezik gazteen artean joera gehiago dela kiroleako, ez? Ez dakit, igual da crossfiteko historia hori eta gimnasioko historia hori, baina, ez? Zanabarrek igual laguntzeo baita kirolian gehiago zentratzea eta esango deu juerga leno zan azte burutako festa hori alde batea ustea? Edo, ez? Sentzazio hori bitza baduka gaur egunen, zerbait aldau dela gaztiak gehiago zaintzeko joera hori orokorren daukazuela o daukatela, esango da, ez dakit. Bai, guaino leno bezala denetik egon gala. Leno nik izateak ello zala juergana, Lander ez da izan, baina nik uste leno gimnasio oso gutxi. Ez Lander? Hombre, ni eniauten adinakin bizi da nintzen. Eta, igual eniaute eta hauek dakaten disiplinakin ez. Lehen esan dezu, ez? Lehenko eguneko etapa 130 kilometro. Zuek zenbat kilometroko entrenamendu egite dituzute? Nik, hori ez da hori, baina nik gaina kalkulatuta eskolatik 3 urtan ateatzen naizela. Eta 6tako iluna daula, guain pixkat luzatzen nahi da eguna, baina leheno negu parten, beti ibili behar izaten nun gau ez, modu txarren, baina astean zehar 2-3 ordu baino entrenamendu luzeok ez dituzu sartu. Ez. Eski hori da para, ni batzen dut, ni juniorra nintzenean da bari, entuen entrenamenduak 60 kilometrokoak, baina, klaro, ikuste lasterketak ere gurean moza guaziala, porque zuen lasterketak astakeri badia, 2300 metroko desnibela, 130 kilometro, horretarako entrenatu ere sub-23 batek bezala. Bai, lehenguan konparetzen hasita, Zumaian sub-23ak ezakit 110 kilometro zertze euskaten. Eta azkenen ez dakit, behaiek gutxi dituen, guk asko, baina egia esan 130 kilometro barbaridade bat zen. Barbaridade bat, azkenen
guain pasatzen nahi dana, juniorrakin o txerrendularitzakin. Pues dena lehenago nahi dela, eta pues, kilometro gehiago, eta dena azeleratu bezala dijoala. Aizu einaut, eta ez dakit esatia dagon, ibilizea horrein dela gutxi ere estaz bat egiten, ez? Nazioarteko talde batekin, esan daiteko, ez? Bai. Bernitan Action taldeakin, hori da. Egia esan, Axel Merckxen, Eddy Merckx handiaren semearen taldearekin, ez? Bai, hori da. Eta, gonbidatu ziaten behaiekin, training camp esate zaio noitako bat eotea. Eta, behaiekin egin itxan. Eta egia esan, oso guztua. Oso jatorrak, nik usteia talde serioa dela, ez? Egitura eta dena ikustea talde hon badala. Eta hoxe, egia esan, ez daukat ezer behaiekin, baina oso guztua nintzen behaiekin horrazte dute. Eta orain zure agenda edo zure kirolari agenda bazin, da orain zez, ja urte hauzi izango da zure azkeneko eskaparatea, eta ja ikusteko hurrengo urtean zer egin, ze kontinentaleta jun, edo zezin da, buruan daukazuna zer da? Esan, azte buru hauta gero, nola uzi izan, eta, irabaztea lortu genuen taola. Eta, lehen urten baita igual ez genuen temporada txarra inez, azkenen gero pista maita mundialea, eta emaitza honak eta lortu genitu mundialean, eta hola. Eta, guain igual karrera hau eta gero, ekipo batzukin eta hola hitzaiten egon naizela, eta, hauxe, azkenen negoziatu beharkoa hor, zein dan gutzako aukera hobena, zein ikuste duen aukera hobena, azkenen futuroako bezala ez, eta, baloratu beharkoa eta ikusi beharkoa. Eta orain, nik esango nizu zuri, zein da zure ametsa, nola imaginatuko zenuke zuretzako plan perfektua hurrengo urtari begira? Hau da, nik nahi deten lekua, nahi deten konpainia, nahi deten arropa, zein izango izateke zuretzako idealena? Hurrengo urteako esate baiazu, igual zait, urte bat esate baiazu, nik nahi detena azkenen da, igual urte, 3-4 urteko gauza bat ez, azkenen nik guztet, bain kontinental batea jotea naiz ez, debo talde hoitako batea, urte batekin ez nijoa lainoa, ze ikustet hor nivel asko da hola, ikeragarri, eta juniorretatik etorrita, ez niela usaiture ingo. Eta orduan, urte batekin ez nijoa inoa. Ez nuke demostratzeko aukera ikeukiko, ze beste baten dela. Ben urrengo urte zeneko zenuke UAE trek eta gizer batea, edo nahiako zenuke kaja rural, edo finisher bat, asko ze gertuagokoa, zu finisherrekin erarreman handia dakazu. Zer nahiago zenuke? Esan ditutena, jartze baizkit kaja rural batiek, ez dakit, 3 urte, o jartze baizkit zuk esan zumezela UAE batek urtebete, pues urtebetekin ez nijoa inoa. Ulertzen zu. Ez du jarrik urtebete trekekoak, tu. Bueno, askalo. Bai, berez ez tala urtebete jartzen, baina nik nahi etena da pixkat, seguru euki hor urte batzuk lan ondo iteko eta ikusteko ber. Da zintzu dira urten, azkereko galdera egoi? Niko bat gehituko jat, eman landa. Zintzu dira urten nola zure lehiakide handienak, Euskal Herri mailan, Bota izen batzuk, zintzu izango dira hor zure gurpiletik gertu ongo dianak? Azteko, taldetik hasita, ekainimaz. Ekainimaz, fijo? Fijo. Lenguan oso debilizan Alicanten, ojo, Bai, eta etzun inungo sortek egiz. Zulatu okizun, bai. Bizikletakin eta hola arazo batzuk izan zituen, da bere bizikletakin etzan atea karreran, eta baina alare oso ondo ibiltza. Hemen ningenun lehengon entrenatzen test bat handazarraten, eta nik esatet, ni ez nitzala bakarrik iritsi gora, 3 iritsi ginela gora, eta ni ez nitzala izan lehenengoa gora iritsi zena. Bai, ez ziaten 3 taldekideak?
Hiru taldekide iritsi ginela, Luka Martinez. Luka Martínez. Luka Martínez ere, gaina lehenengo urtekoa da, Alberto Martínezen zemea. Hoi da. Onda dabil, ez? Bai, oso ondo. Bai. Eta, bueno, gero ja, kanpotik ikusita, nola ez. Linkotik, Ibai Bilate, Colmenero, nolako jendea. Eta, bueno, gero, zuek horretxekoak baita, guain lesionatuta dago, baina Joan Cardona, Bai, eta holako jendea. Dabil tendinitis batekin ezin gainetik kendu. Joder. Bai, hori da. Baina bai, nik hemengo jendeare bai, askotan jendeak kanpoa biratzeu ikuste bira auto beste, baina hemengo jendea baita ibiltzeala, Bai. Bota egoitz. Ni lotuta aurrea birako horrekin inaut, eta nola guain ez, jendeare zaiengoa petzatzeat, tropelako ez, Paris-Nizako kinlauren inguruan, nik aldeko nikek, egunen baten, espero diago gauza lagun, goi mailako lasterketan ibiltzea, Paris-Nizan dizkiago hautagai nagusien multzoa, hautagaina igotzaina azkarrak, beste azkarrak, izterek eta espezialistak, eta beste multzoa. Inautek nun nahiko luke bere burua ikusi tropelako kinelan. Zer multzotan nahiko luke ikusi. Ongorizak, ostra, ja multzo ontan, hau. O aspirazio, ez dakit. Ego bikazutan, nahiko nuke honeatik hemen egon, baina guztako litzak hemen egon, ez dakit. Egia esan nik uste hoi dena denborak erabakikoula. Azkenen aurreneko urtetan, jute bazea ekip Ostia. Ziosi. Eta Jurintzea moitu kriston pila ibiltzez bazean, nik uste bai. Moitu batean jurintzea. Errepikatzea limak erantzuna mesez, moztu indekela momentu baten. Bale, nik uste dela hori denborak erabakikoula, ze azkenen zu jute zeanen ekipo batea aurreneko 3 urte, aurreneko 4 urte, ez bali mazea super estrella bat, lan aitea tokatuko zaizula. Eta, bueno, gero jumarko zure tokia bilatzen pelotoien ez, azkenen igual lehenengo urtetan imarko zu, aurreneko 200 kilometrotan, pelotoia aurrenean tiratzen, o puerto baten hasieran, aproximazioain, liderra, eta holako gauzak. Baina nik nire burua, esan Paris-Niza bateako igual ikusten naiz, baina nik uste, nire gorputza ikusita, nahiko handia naizela, pisutxua, kontrarelojetan ondo ibiltzeko aukera eukiko nukela, eta gero klasika tipotan baita. Eta, bueno, Paris-Niza bat, egia Jonas Vingegaard baten naizela, ze oik eskaladore puro dira. Baina igual nik nire burua ikuste Iban Romeo bat bezala ez, referentzio bat diteko, ze azkenen da pertsona bat asko gustatzen zaitena, ze ikusita bere gorputza eta kontrarelojetan da ondo ibiltzeala baina, igual referentzio halko nuke. Nik esango nuke, nik gehiago ikusten zaitut, nola esango nizuke, Mateo Sobrero, Andrea Baggioli, Niz, bakizu, hola, azkarra dianak, Bokelen, zeikoa, pixkate estiloietakoa. Ze, azkenan zuk irabazituzun karrerak kaetetan pila irazi zenitun, gehienak sprintan irazi zenitun. Bai, ia kaetetan ez dela inor sprinterra eskaladorea, ze azkenen hor. Lenguan ere Alicanten, irizi ziaten 20, eta irabazintzen un esprinean. Ja, klaro, 20, baina 2300 gero iritsi ginen, Horregatik esatik dizut, Bokelen eta kesekoak eta horiek dia no de magta, oso azkarra dia, baina dia rematatzaileak ondo igotzen dianak. Nik esan bukaera oso magatu, azkenen nik uste baukazula o ez daukazula. Azkenen alda entrenatu baita, baina zuk espriniona balin baukazu, hoi txikitatik o ez dakit jaiotzetik daukazun gozo da. Osa, que hola, bueno, nege zeiduko nuke izketa, baina, egoitz, zuzan me jefia, osa, que aztegakin ilakin. Beste aukera bat emango zio, inauti aurre hori ez, demoraldian bikain jongo zeionez, berriro otortzeko esango zio, ez? Guztia, esan nahiat, betaz hitz egiteko. Bai, aukera nahi izan laike, bai. Aizu, inaudi, eta gero lehen hitzin dugu gazteak eta best, eta zer, eta aukera, eta parrandainen.
zu urtero tropelak eta egiten duen bazkari hortan, beltxotan ibiltzeko azea. Bueno, bertxotan, no? Tontak eritan, bai. Azkenen hor dena juntatzea esan. Dena begitze gogoa festako, ze azkenen temporada guztien egotegea zaintzen, eta, bueno, gustu biltzea. Bueno, hostias. Vale. ¿Tienes egoiz compartitu? Bai. Vale. Bai, Bueno, venga, siga gaitezen horan, zasiko ekinelakin, oze? bai, bueno, hemen aipatu nahi genean, bueno, hemen ez elkarronatzen, ez da lehenik eta behin, ez, aurtengo Pais Nizaren horri aldean, ez, nola dan, aurtengo ibilbidea nola izango dan, bueno, lehenko bi etapa arrunt xamarra izango direnak, esprina izango direnak, ikusten duzuen moduan, gero taldekako erlojupekoa da hola, lehen aipatzen genuen ez da lander, ez da bakarkako, ez da taldekoa, aste arte. Hori, baina hori importantea da, Bai, importantea. Bueno, bakarra daulako eta taldekako dala. Alegia, bueno, irabazi behar duenak, irabazi nahi, ia 30 kilometroko, ikusten zuen bezala, 30 kilometroko erlojupekoa. Gero bai, gora beratzu izango den bi etapa, lagorna eta bosgarrena, berriro ere sprinterentzako azken aukera izango nuke, seguraski, eta gero eta goeneko, hori ez, mendiko, ez, auronen amaituko den etapa garrantzitsu, eta bueno, eta nizako betiko erdi klasiko itxura daukan, ez, etapa hori. Mintzat, jakin dezagun, ibilbidea nola dan. Eta tropelara joaten magara, nio moduan, ez, hemen ikusten ditugu multzoak, hautagai nagusien multzoa, hautagaiak giltzaileak azkarrak, beste azkarrak izterek eta bestea multzoa, hemen ari naiz tropelaren kontutxo batekin egiten, eta, bueno, ikusten duzuen bezala, bueno, webgune aplikazio berrituarekin, gaur ere ostirala arazotxo batzu izan dira goizean, dirudinez jende asko batera sartu da, eta nolabaiteko arazo sortu dira. Eta, bueno, eguneratzenen faltan, ze, bueno, informazioa oraindik ere tantaka jasotzen ari gara, eta dakizuen moduan, bihar larun batez izango da azken zerrenda ofiziala igandean ekin aurretik, hauei ditugu, ez, grisez jarrita. Eta lehen multzoan 3 aukeratu ditugu, Almeida, Buitrago, Jorgensen, Eskelmose eta Vingegaarren artean. Eta einauti utzi berdi dugu lander lehen aukeraketa egiten, edo euri utzi berdi dugu. Einatazia hila. Bale, nire aukeraketa hemen, dudaik gabeko izan dira Almeida eta Vinegar, azkenen ikusi dugu ondo ibili jala ez, beste karreretan, eta azkenen puntako txirrendularik edo eskaladorek diala, irabazteko bezala. Eta gero, ia esan, dudak eukintut hemen, ez nekin, bueno, Eskilmose, ez da, itzulian eta hola baita igual ez da ikusi guen dik irabazten ez. Eta, bueno, nik aukeratu dut Jorgensen, nik uste kalidade handiko tipoa dela. Egia da pentsatu dela igual Vinegarrentzako lanen egongo zala, baina, bueno, nik uste turren baita biak hor nahiko konpaginatzen bezala bakitela, eta, bueno, niko aukeratu. Bueno, iazko garaia, Lander, Jorgensen. Bai, nik ikusten dutena da, bro, enotekin da nago, Almeidakin da Vingegaarrekin, eta gero, ikusten dutena da, azkeneko erlojaren kontrakoa, taldekakoa, okerrez bali banago, irabazi du Trekek. Eta, bueno... Lidele izan nahi dek. Bai, Lidel Trekek. Eta Eskelmose lenguan, Frantziako drome klasikoan oso ondo ikusi nun. Orduan, nire iruditzen zait, Eskelmose dauzkala aukera asko maiot horia jantzeko. Eta gazteenarena. Hori da. Orduan, puntu aldetik Eskelmose izan daiteke Jorgensen, baina interesgarriago. Gero egia da, Buitrago ere denboraldia oso ondo hasi duela, eta Almeidari, nik esango nuke faltazarela puntutxo bat hauen mailan egoteko. Orduan, beste aukera bat izan daiteke, Vingegaard, Eskelmose, Jorgensen. Baina bai, bi talde berdineko Jorgensen da Vingegaard garbi ikusten zuen? Ez, beste aukera bat izan daiteke da, Nin bat Jorgensen oso ondo ikusten dut, lehenguan oso ondo ikusi nun, eta iruditzen zait ez dula, da tipoa ez dula faiatzen. Eta ez tala izango, lanean egoteagatik gero atzen gatuko denik, eta lako zer.
Osa, nik ikusten dut bastante garantia. Baina, bueno, gero duda, Buitrago ere izan daiteke aukera bat. Nik uste dut Bahreinek galduko dula erlojuaren kontrakoan, denbora esente. Bai. Eta orduan, bueno, arriskori izan daiteke, baina, bueno, Buitrago oso fuerte dago eta gaina oso azkarra da. Daude, 3 amaiera, maldan gora, eta Buitrago hautagai serioa da etaparen bat irabazteko. Orduan, bueno, hortxe utziko nuke. Bai. Hor, jakin, nik uste, bai, Bisma irazte egoala, eta esan ez, kanpenar eta fini bezalako erlojukaren kontrako txindura izango ditula taldean, prinsipioz. Vale, nik uste hori taldekako erlojupeko hortan burua jarrita, nahiko serio, ez? Gero badauzkate aukera asko ere Emirateseko, ez? Da batek izton taldea. Irabazteko erlojuaren kontrakoa, Magnulti dago. Eta gero, esango nuke, Ineosek ere dauzkala aukera handiak, Bai. Erlojuaren kontrakoa, osea, ez duke esango bai ala bai. Ez, baina multo hontan dauden taldea ikusita, alegia, Bisma, Bahrein, UAE eta Lidl, ez? Ba, gaur egun bultzan, izango litzake printzipioz Aresman, ez? Talde burua Ineosekoa, Bardet Xarra hemen dago bueltaka, Felix Gal, Lipovitz, eta Blasovrekin batera Red Bulleko bi talde buru izan daitezkenak, aipatu dugu Magnulti, UAEko espezialista eta, bueno, horri lidaiteken baita sakepen nagusian lehian, talde zaldatu da Lenny Martinez, O'Connor baita hemen dugu, talde zaldatu dago ere, eta gero, Soudalen, Schachmann, berpiztua, Lander, ondo iduritzen bazaik hori jartzez, berpiztua, eta Van Wilder. Bai. Egoiz, badakagu segundua moztea, eske, aizezki korreo senti ditzen, segundutxo bat. Bai, jazta. Gerengoek, Bai, geldiat. apainengoek, eske, aizezki dikate, eske, 5 aliz ditu diate. Ez dakiten ere aita hilda, no? Hauen, Dios. Erosin un... Eske erosin un lenguan... Zera bat, Wallapopen kambio bat, igual horretik da. Hombre, sí, seguramente, ez. Bai, Shimanoren... Zera bat. Bueno, barkatu. Ez da problemeka, jarraitzea. Bai, bigarren taldea izin esaten ez, egoitz? Bai, hori dek. Bai. Schachmann eta Van Wilder, Soudaleko txirrindulariak. Hasi zuen haut. Bueno, nik hemen piskat hau egia favoritok ez, baina beste maila bateko. Hartu ditut Ben O'Connor, ez? Egia esan txirrindulari oso on bat iruditzen zait. Gero... Aldaketa, einaut, ez dakit, badakik entropela metia talde aldaketak eta lau historiakin, ez, Lander? Ez dakigu. Bueno, oso nazira denboraldia, lenguan, ez dakit Australian izan, nik oso ikusi nun. Ni konfiantza dakate bai. Bai, gero hartu McNulty, baita ikuste hoik kontraerlojen aldula oso nahi. Eta gero Kristo Maiako txirrindularia alako. Eta Lenny Martinez, azkenen hor olako tipo bat ez, goraka eta UAN bai nunbait etapa bat irabazitauka ez. Ez da nun. Eta, bueno, ondo iritzu dit. Hemen ikusten dugu, dagoela abatekin Felix Gal, nik duda handia dauzkat Felix Galekin, nahiz da Decathlon ondoa bilen. Eta gero, duda handia dauzkat Florian Lipovitzekin, iazko sorpresa izan zen, Red Bullen dabil, eta agian oso lasterketa egingo du, baina indikan aurten ez da, hasi, karrenatxo bat egin du, baina ez du askora gutxi. Nik ez dakate Soudaleko biekin esperantzan dirik, ez Schachmannekin, ez Van Wilderrekin, eta Sofek ere ez di konfiantzan dirik eragiten. Nik talde honetan hartuko nituzke Einautek hartu dituen biak, O'Connor eta McNulty, eta agian Arensman ze. Iruditzen zait, Ineosek daramala taldekako erlojuaren kontrakoerako oso talde ona, eta hor aurresa marrian ibiliko diala orduan, eta gero Arensman ez ditiritzen ere fallatuko unik. Claro, itzen mintzat, aurreko kultan bat emezela. Bai, nik uste ez duela fallatuko orduan, duda handia dauzkat, eta ez zait iruditzen ere diferentzia handiak egongo dira, ez Brandon McNulty ere maldangola beti fallatzen dugunen badian. Bueno, ja, astereteko lasterketa, Lander, baita. Bai, bueno,
Ez zait iruditzen inork hemen karrera irabaziko gunik, orduan, bueno. Nik erlojuaren Ocon kontrakoa akaso? Iesaldi batekin, no? irabazi ez duzte. Bueno, Vingegaard dago, osea, nik uste telaztek eta Vingegaard irabaziko gula. Sorpresa handirik ez talien bada. Bai, bai. Eta ez talien bada Vingegaard, pues, eskermose jo, nik uste ondo dagoela egin da hemen bi taldeen zatik eta orduan. Bueno, nik Arensman, Magnaldi eta Ocon horatuko nituzke. Ados, igotzaileak, beste hiru. Barre Margil, Castrillo, bueno, hemen Movistarreko batzu badaude, Castrillo, Romeo, Rubio, vale? Go Champosen Astanarekin, Astana badu landerak zerroa Astana inguruan esateko. Kras, Jaik, Bareineko beste txirrindulari ez, Buitrago, Martinez eta Jaik aipetu ditugu, Giraume Martan, Pare Pentre, Sivakov, Uekoa eta Sueni, Education Festekoa. Suini, hobeto esan da. Bai. Ja, bueno. Bai, auxiliarra da egia esan da, bai. Ez que ez da, bat entzun nion Sueni, holako zerbait, hola izango da kaso. Nei Romeo eta Castillo guztien tezkit, eta oso ondo dabiltza aurten, oso ondo dabiltza biak. Baina, bi Movistar bai, eta multu hontan, bai. Bueno, Movistarreko oso talde hona darama errojaren kontrakoerako, Bai. Bai, oso talde hona darama. Ni konfiantza dakat. Harrigarria dago esan alizatea, baina negia esan, Moro, Malio Moro, Milesi, Will Barta, García Cortina, nire ditzen zait, errojaren kontrako gona ingo dutela, orduan. Bueno, geho bi baza dauzkate, ondo moldatzen dira, elkar lagunduko dute, fijo, ditzen zait batako besteak edo biek, lasteketa polita ingo dutela. Bai, ikusta hor, UAEko turren biak 6 eta 7 olako zeu zerkatu ziala, kontrarreloja, bai Romeo eta Castrillo, eta gero bai azkeneko etapan, ez dakit hor, biak, Pogačarrek irazion etapa hortan, biak batea lagundu ziala, eta biak batea iritsi ziala, oso ondo. Bai, gero egia da, Sivakov izan dela galtzaile historiko bat, bueno, Sivakov beti izan da promesa bat, 22 urtekin debutatu zuen, izango zen, da bazteto horren, eta piston talentoa zeukan da, ez da inoiz zibili aurten arte, aurten ja Andaluziako itzuli erabazi du, hautsi du pixka bat, bueno, ez da dena itziko garaipena, baina, bueno, nik uste pixkat maldizio hori hautsi dula, eta izan daitekela kandidato bat, irabaztea, orduan, claro, bi hoiekin batea, ez, Castilloekin da Romeoekin batea, bueno, nik aipatuko nituzke, Sivakov alde batetik, eta gero bestalde batetik, zulen ondo esan ezun bezala egoitz, aurtengo modako taldea, dudari gabe, Astana, izan dela, historikoki, World Tour talde, on bat, karrera asko irabaztekoa, beti ukizekoa jende horrean, da, azkeneko 4 urtetan, zebilela arrastaka, nik ez dakit zergatik, eta nire ustez, etzakala talde txarra, eta, bueno, talde, adibidez, horrein oso modan dagoen eskaroni, urtea dara matza oso postuan egiten, da, beti hor, Batistela ere aurten joan zaiela Red Bullea, oso ondo zebilen, baina falta zitzaien rematea, eta, bueno, aurten hasi da karrera irazen, Champuzen da fitxaketa berria aurtengoa, eta oso ondo dabil, orduan, nik duta ingo nuke, Iban Romeo eta Castillo igual bai, eta gero Champuzen, Sivakov, bi hoien artean ingo nuke duan. Inoetu zugu zeu aukeratzen? Bai. Nik Castrillo eta Romeo, gero baita Romeoa idolotako badalako. Hori argi heldu zago, inot, argi heldu zago. Eta gero Sivakov. Bai, Sivakov, Bai. Bargiles? Ez. Bargiles. Bueno, sprinterrak, azkarrak. Nik ez da egin, hemen jendea azkarra aukera dikera bitzute baina, txekiat. Matthews Merlier Pedersen. Paiz Niza. Zer dezue? Nik Merlier o Pedersen, baina egia esan. Ni pedako alako Pedersen, zagun? Ontsa? Bai. Lander zatek. Matthews Jaiko Davila urten oso galtzaile, tío. Dabiltza oso galtzaile. Orduan nik bai... Jaiko ez, hain hau Pedersen ala Merlier. Bale, barketo. Hain izan esplikatzen zen. Bale. Deskartatzeten Matthews. Eta Merlier, ni Merlier
denboraldia hasieran ikusi beldurgarri, beldurgarri. Aspaldi ez bezala ikusiet, bueno, da hilera misil bat bezala. Orduan, ni Pedersen asko gustatzen zait, baina negia zen esprina nahiko normala dira. Nik uste Pedersen dala ona sprint izkamilatxuetan, ez? Pixkan baldan gora dianean, adokinak, olako ez, ola autopistan oso llanuan dian sprint azkarroietan, ez? Eta olako sprint garbietan, jotzen zen Merlier horrein dagoela pixka geldi ezin. Eta gero hemen problema da, jende gehienak hartu dela Merlier, eta arriskatzen balin batzea, kiston zuloa poseditu egin. Hemen problema hori da. Batzutan polita dela arriskatzen, beste batzutan arriskatzen dela bizkatxorak idea, mundu guztiak hartu du Merlier, bera da favorito, arduan, nire favoritoki jongo naiz, porque aztentzea esaten, bueno, venga, jongo naiz ni B bat daukanakin, eta pronostikoek asmatzen baldin badute, kisto zulo egite izute, hori da problema. Bai. Baina gogoratu, Lander, entzulei eta ikuslei gogoratu, ez, lehen UAEko lasterketa sartu nola urte, baina nola arazoa izan genituen eraki genula ez puntua gara izatea urteko zerkapenean, eta hau dela lehen itzulia izango da, itzuli txikia, ez? Puntua emango dituena, biharko ez gain, beraz, ez, lehenko itzuli txikian ez hain ondo biltzea eta puntuak iesten ustea, ez dakit, ez? Gau berresuatu behar. Bueno, beste azkarrak, Andresen, Aniolkowski, Dainese, Tudorre, Demer, ez dakitela baita ez, nire ustez, Jakobsen, ez teko oso guztoko ez, Lander, Christoph, Maishofer eta Single hau talde zaldatuta, Bisman aurten, fitxaketa horietako bat ez, gehiago klasikotara begira. Bai, niretzako Axel Single ez da sprinterra, orduan ez dakit aukera asko ukiko duen. Niretzako oso nada, tipa oso nada. Gero problema dago, eta da, niretzako aurten Bismarck badira. Orduan, Binegar eta Jacobs eta Jorgenson ibiliko dira oso nadialako, baina talde bat forman dagoenean hain onak ez dianak ikusten duten elemento hori, puntu hori, ez? Adibidez, orain UAE denak dabiltzala, Sivakov eta Christensenek eta Almeidak eta Del Torok eta Morgaok eta denetakaten puntu hori, Bismarckoekin ez da gertatzen ari. Osea, oso favoritoa dianak bai ondo ibiliko diak, baina bigarren mailakoa dianak, adibidez, Uide Brooks, ez? Uide Brooks ere, iaz ezan ibili, aurten ez dabil, esan dezagun, bigarren espata dianak, aurten ez dabiltza. Orduan, Bana artearen nahiko flojo, ez? Aurten. Nik uste que espero zala. Bai, Bana flojo dabil. Batek Telegrameko Tropela Faktorean, Bana retirate, jarri zian. Ez, Lander? Bai, a ber, netzako Bismarck problema daka. Oen dela 2 urteko buelta eta gero ez dute buru altxa. Ni problema zinen ez dakit, hori inorke ezin du jakin, baina problema dakate eta jendea ez dagate forman. Eta Bana bezalako tipo bat ikusta lehenguan Adrian nola eta zitzaien gurpilea eta nola zitzaien herri eta egiten da, niretzako oso seinale txarra dira. Eta bueno, urtero txirendula izazten, denboraldi guztietan gertatzen da gauza, bera, paradigma aldatu egiten da pixka bat. Eta nik uste iazko paradigmari pixka bat eutxingo diogula, osea, aurtengo taldea dela UAE dudari gabe, Ineos pixkatu beto dabil, Astana asko zeo beto dabil, Lidl Trek oso ongi dabil, orduan, Lidl Trekeko figurak oso ondo ibiliko dira, Bagiolinetako oso ondo ibiliko da, demoraldi guztian, Pedersen hauek ondo ibiliko dira, Eskelmos ere bai, baina Bismarckoekin ikatza konfiantzarik. Eta Single, orain arte oso ondo ibilida, orain arte Kofi izen zedilen, pentsa, talde txiki batean. Baina niruditzen zait, Kofi izen bezala aurten igual ez dela ibiliko. Orduan, niretzako ez da talde arriskutsua, ez dago inor talde untan puntu asko ingo ditu ni, baina, bueno, ni nahi dago nuke hartu Dainese, Aniolkowski eta Andersen. Osa, esprinterra dianak, bai alabai esprintan sartuko dianak, ibiliko dianak orto pamarrean fijo, eta kitxo eta ez arriskatu.
Ez da izenik esan. Osea, esan dezu dana, eta ez da izenik esan. Nik Andersen, Aniokowski eta Dainese. Andrese, Aniolkowski eta Dainese, lehenengo Bai, hirurak. bai. Jakobsen ondoatu indezu orduan, zuloa. Bai, ni Jakobsen ere iruditzen zait azken urteetan ez da bilela, eta gaina beria dela psikologikoa, eta sprinter baten kasuan psikologikoa kriston tragedia. Kristof ez da? Osea, uno isa da bile bezala ikusita. Bueno, Baina, zerbait zailo gio kontra Landerrei, mesedez, zerbait, nubaita. Egia, Kristof ja bastante zartuta daula. Lehengon etapa bat iraztea lortu zula, ia dela. bai. Baina, olako oilarra. Magnus Cortez hartuta zio, baina hortze bilegi, txegia. Bai. Baina, bueno, nik bai, aurreago ikuste ditut Andresen, Dainese, eta bueno, olako jendia. Gero, a ver, Tudorreko zite duten, porque nian ez ikusten hemen, bagetela Mayrhofer, sprinter hona dela, bagate Dainese, eta olako taldeetan askotan hauten da olako, bueno, ez zu, bueno, ez ni, eta azkenen ez bat ez bestea, eta bat abatzea eta ez da margaren. Askotan gertatzen da, eske, dengoan Euskaltelekoak ere, itxizean bi, Juaristita beste bat, eta jo ez, bata bestearen zako lanin beharrean ibiltzen dira, torpeltxiki batean, hor Galizian, torpeltxiki batean, bat alde bat eta ez bestetik, eta jo, azkenean bat amalo garen, eta ez mazazpi garen, nik ez da duten hori, bueno. Jarri beharrean bat, esan, bueno, venga, gaur zuregatik, eta bata bestearen alde lanean, bai bintzen dira, hola. Ba, bueno, batak 3 puntu egin, eta besteak 4 puntu egiteko. Ba. Bueno. Azken aurreko multzoa, esterek eta espezialistak. Azkar, irakurko izkiat, ez da zenbaite pantalla ikusi. Ala Filipen, ez, lehenengo, esango da, gurekin niretan mintzatu hortaldian, estreneko esango ana. Armirail, Asgreen, Bisiger, Campenaerts, Cabaña, Kung, Lampard, Plapp, Poules, Sheffield, Sobrero, Tarling, Trentin, eta Turgis. Lau. Gaina, godazu? Hemen ja, esan aldizu eozen irabazi ez, etapa bat, pues igual, zakit, pues fuga baten olako zer, gorakadanen ez, eta sprint baten ez da, baina, bueno, pues puntu gintzazke, eozeinak ez. Nik jarritut hemen, Biseger, Campenaers, Kung eta Plapp. Lander. Nik hartu ditut Plapp, Sheffield, Sobrero eta Tarling. Zergatik? Zer helburu hori da, zer helburu. Ba, iruditzen zait, erlojaren kontrakoan oso ondo ibiliko dira bitalde horiek, Jaiko ere bai, kontuz, niretzako Jaiko oso ondo ibiliko da erlojaren kontrakoan. Eta bai Luke Plapp eta bai Magnus Sheffield diala orokorrak zelkatzeko bi txirrendulari. Bai bat eta bai bestea oraindikan ez dia ibili, bueno, Luke Plapp nik uste ibili dela, baina, bueno, taldearen helburua bintza dela saiatzea, astebeteko lasterketetan hauek jartzea zailkapen orokorren aldeko gorrokan. Hora, bueno, ni konfiantza pixkat ingo diet, eta gaina iruditzen zait bilakera neko azkarra diala, maldan gora ez diala gaizki konpontzen, mendatea badago benetak kristona ere, dago mendatea, eta iruditzen zait behintzat etapa pare batean mendian gora ondo modatuko diala. Orduan, eta Sobrero, bueno, Sobrero asko gustatzen zait, Jaikon zebilenetik, iruditzen zait ondo ibiltzen dela, oso azkarra dela, ez ditu urte oso onak euki, baina, bueno, orain Red Bullen dabil, iruditzen zait Red Bull ez daiela gaizki, eta bueno, sensazioak ibili egiteke da. Eta iruditzen zait eskapadak eta lakoak ez dela gauzan dirik egongo Paris Nizan. Astebeteko lasterketetan, eskapadak eta la aukera gutxi izaten dira. Horrelare, sekunda hartuko duna ez, akaso igual pentsauta, nahazten bagara ez daula taldekako erloju baizik eta bakarkako akaso puntu gehiago, baina taldekako izan da, puntu asko ez dira izango mututan ez, Lander? Erlojaren kontrako etapan ez, baina zailkapen orokorreako. Eta, bai, zenbat puntua, 14. Nei iruditzen zait Magnus Sheffieldek egin dezakela 10. egon artean. Tarling ere ikusi genuen, ez? Guaen hor azkenean, ez da idez, laparren. Tarling maldan gora ez da bilze, oso handia da, baina Sheffield, nik uste Sheffielek neurtzen dela 1,79.
Eta pixat zitula, berrogeita hamapiko kilo, zerbait. Magnus Sheffieldek Ineosen edukiko duen funtzioa orain da aurrerantzean izango da, aldela sailkapen orokorra borrokatzea. Orduan, bueno, ez dakit, oraindik ez duin, Ja. baina ni konfiantza dakat, hau izan daitekeela beretzako aukera bat, ez? Gero jende asko dago, dago Aresman, bueno, badago jende gehiago, baina, bueno, iruditzen zait izan daitekeela beretzako aukera bat. Eta, bueno, nik uste Ineosek buruan daukana, bala hori, sailkapen orokorrean, eta, bueno, bai, zalantza auki dezakegu Tarlinekin, ez? Tarlinek, etapa igual Ineosek ez du irabaziko, bai, igual, bai, eta igual Tarlinek hartzen bai otoria, ez que, hoi da kontua. Eta Tarlinek ere, denbora galduta mendean gora, ez zitiruditzen ere desenten dituko denik, ez? Osea, ez da, iruditzen zait horre zaitu gara uste pixkat. Ordu da, auki dezakegu, pixkat ala Filip egin, ala Filip, nik ez ikusten sailkapen orokorrako borrokan. Ez, etapa ematen akaso, ez? Zerbait. Eta hor, lehen rekorria behiratzen da hori. Azken etapa baita, ez nahiko da. Bai, dago etapa bat dala... Hor, hori da, azkeneko etapa eta azken aurrekoa. Bueno, hor daude bi etapa. Bueno, hemen suposatzen azken aurrekoa Lander, sailkapen nagusiko jendia izango da. Azken aurrenekoa, esate dizut, 14koa. Dagoela horren mendatetxo bat, igual, bueno, sprinter itxik, ez dakit, hor... Bai, azkeneko etapan dagoela lehenengo mailako mendate bat, 3,6 kilometroko, 3,6 kilometroko hortan, hor binegarreketan baten balin badute, uste dela Filipek eta ez dutela utxiko, orduan. Ez dakit, ala Filipe ez da diteke, gaina Tudor osongi dadil, eta ala Filipek ere iaz pixkat hartu zuen pedal kolpea. Bai, motivazion baitan, ez? Asko nik uste, ez? Burua nola daukan, ez? Bai. Ala Filipe izan daiteke aukera bat, Izan daiteke apostu bat ala Filip, Plat, Sheffield, Sobrero. Bueno, izan daiteke. Gero Paules lehenguan ere oso dibilizan, Eta iaz ere urte oso hien aukizun, Paules egitzun ez zerrein, baina, bueno, Paules zilista oso handia da, eta lehenguan hori Ayusok irazizun klasikoan oso dibilizan, eta ni uste pedal kolpe honak indatorrela, orduan, bueno, izan daiteke ere, Eta, bueno, Kung eta odena nik izitut ikusten, porque, claro, grupapak ez dira ziko lojaren kontrakoa. Orduan, eta azkerinek ere aukera gutxi. Bueno, bestean multzoa, luze xamarra, tamen ingoia, hemengo botea emango zio, eta letraken arabera ordenatu. Tamen jendea aukeratu duna da, gehien bat, Abransen, Albanese, Del Grosso, Tejada, eta Van Boppel. Beste zerbait da honor azpian, edo talde gagarlojopekoaren zen bitu erdugun, edo badagun zerbait egin dezaketena, sprinterren bat, akaso, pututxoen bat eman dezakena. Zer ikusi duzu, Bueno, Gorka gamen baita. Bota inaut, botazuk. Ez txirrindulari asko esan. Hemen euskala zer da nintek, denetatik. Ia adakaten horiek diala, igual favorito batzuk ez. Abramsen, hemen aukeratzeko. Erakutsizun bezala turren nivela handiko txirrindularia dela. Horten ere zukarra makia, Abramsenek. Ez que, ez da dizu, uno isa tope zabelek. Baditza. Horrez. Ez behar emilen, Euskaldunen artean bakarra oingoz, ez? Gorka Zurrarain, ez? Bai. Kaso, kuso zerrendan bihar azkenean, baina alegia Euskaldunen puntu ez da izango, beste Euskaldun izango balitz, kaso begiratu garrez, zein da beste Euskaldun hori, eta Bai. zer adidez, epatzen genuen, ez? Ez da bianken, bueno, laizte tengo dira zerrenda ofizialak, baina 6-7 Euskaldun, biharko gizonezkoetan, Bai. Asko ditu zait. Nik uste eta Aranburu izango la lehenengoa, baina, bueno, ez dago seguro. Pello biloa baita, kontuz. Hori, Pello biloa. La Pello dena dakagu. Bueno. Nik hemen dauzkat Abramsen, eta ero dauzkat Chesbol, gero Tibor del Grosso, Chesbol, esan dek. Yuri Leitao. Pedroso, esan dek. Tibor del Grosso, dala zintuko zetik atorrena, eta oso azkarra dala. Del Grosso. Gero Yuri Leitao,
Kajarroaleko sprinterra, eta azkenekoa Harold Tejada eskalatzailea. Ikusten dezute hartu dituela Astanako bi, Mhm. bat eskalatzailea eta bea sprinterra. Nik uste chessball, bueno, sprintetan sartu Chessball dela. ote zen? Chessball, bai, ez? Gero dago Anton Txarmik ere, dala azkarra, eta bueno, ez dakiz zasmokiko duten. Nik uste chessball egongo dela sprintatzen eta besteak laguntzeko. Eta bueno, nik uste sprint polita egingo ditula. Bai, gustatzen. Eta gero del Grosso hori hona da, tipo hori azkarra da, eta sprinterra da, nik uste sartuko dela ere sprintetan. Eta Juri Leitaok ere jaurten irabazi du karrera bat. Bai, Oso azkarra da, bai. eta Europako txapelketa, pistan. Bai, Erakustaldi bat ematen. bai. Eta hori ikusten deni pixka, gero ez da iruditzen ere jende asko dagoenik, Mezge igual baita, ez? Zan diteke, ez egin batea. gero bestea da, askotan egiten dugun trampa hori, ez? Eta, bueno, erzinek iraziko du Elojaren kontrakoa, venga, UAEk. Eta, bueno, hartu ditzagun hemen Oliveira, Novak, eta, bueno, indezagun apostua, eta betetzen badien bada, pues, bueno, kriston puntu pila, ez? Bai, Baina, claro, nire iruditzen zait, asmatzea zinek iraziko Elojaren kontrakoa oso zaila dagoela, porque... Ez, nik uste, Lander, asmatu beharko litzakela, estrategia horretan, erlojuaren kontra taldeka zinik irabazi dezakeen, eta baita sailkapen nagusia taldeka zinik irabazi dezakeen. Alegia, aukera ondetezkelako talde berak irabazteko, biak. Ez? Bai. Aukera egon ditezke. Asmatu ezkeo zein da talde hori, kontxo orduan bada, bueno, puntu polita dira, ez? Ez da guzemariak gutxera bera, guztira 50 puntu edo. Bai, eta zaila dago, Ze Ineos hor ibiliko da ere Bisma, ibiliko da UAE, ibiliko da Movistar, zaila dago, nik ikunuke gehiago apostua banakoekin, eta saiatu bale, eta osatzen balen ba, espini pare batean, ratetzen bain maizkizu 20 puntu, pues, eta, bueno, aurten ikusita, Astana Motors, bilen, pues, txesbolek igual intenzkizu bi bosgarren postu. Orban, pues, bueno, ni hola, entzako apostu hori da. Baina, bueno, nik uste karrera politik izango dala, bai, eskutu digo, Karrera polita, eta nik uste lehenengo tropelako lehenengo urteko ezberdintasunak egongo dira hemen. Nik uste ez azkenean da aukeratuen taldea, ez da, fijau zaten, baina hau dira tropelako datua esan ditugu, hau da zenbagaren kinela, alegia, kasi iru milioi garren kinela izango litzateke hau. Uste gabe. Ez hemen bian azaltzen zenbaki hau, Bai. 2.937.000 da kinilau tropelean zenbagaren kinela da guztira. Hostia. Osa, 3 milioi lagunek partatu, bueno, 3 milioi lagunek. 3 milioi kinela. Bai. Ditugula gordeta, kasik. Bai. Zer ez dago nahaztu, ez da gainaute badakin, Lander akaso bai, 20. urte horrena beteko la tropelak, 2005an ekin genion turrean, eta urten da 20. urtea beteko den dugun, gode esan da. Urtea, hemen erakusgarri, ez da? Adinaen erakusgarri hemen. Por cierto, hain ez ikusten hemen, ez da fijatu zaten hemen, iazko puntua daude, iazko parinizakoak, Bai. eta Luke Plapek 293 puntu intzitun. Bitu hemen begiratu dezakegu puntuen, hori da, Plapek hemen 293, jende asko zeukan, eta, bueno, Eskelmosek ere puntu desente, Magnuti puntu desente, Jorgenson, da, bueno, Ebenepolek, ez, irazzelako. Referentzia ez hartu daiteke. Hemen asteizkoekin zeintzu ziren, ez? Puntu gehien eman zituztenak. Buitrago etxeako bide hartu zuen. Bai. Interesantea da, claro. Bai. Hori zautzen nahi naut, herramientari behiratzeko beste urtetako... Landerrek berandu, bizi zuen onda tropelan, 20 urtetan onda tropelan, baina Landerrek ere bain dela 2 urte. Ezagutu zuen. Nik paketea naiz. Hor, fijatzen maza goian ez. Hemen daude, urte mordoa, bitu, noiztikan, 2010 urtera joan gaitezka dibidez. Bai. Eta ikusi ezagun nola konta horrek ez, Astanan zegoen urte hartan, uniko 90 akuratu genuen, zango du, eta zeuden da mai puntu, Valverderekin batera. Bai. Kaiz de Parnen, Valverde gara hartan. Bai. Ia puntu kopuru era. Eta Sagan.
Ikigaz. Eta, eta, Paris, Nostalgiko entzat. eta esango dizue gehiago, iaz, taldekako erlojaren kontrakoan, Jacob efectivamente intzun bigarren. Irabazizun uaek, eta Jacob intzun bigarren. Eta Jacobkoak, taldearen kontra beti dabiltza ondo, ez dakit nola egite duten, nik Oskar Quintanari askotan ez dut nola egite ondo, ostite zue beti ondo egiteko eta ondo moldatzen dira hortan. Nik ez dakit gero zertaz dependitzen, no? Baina... Ba, erniz honitzen denarea, baita honitzen, egun baten junginan, esanetan aksionekin junginan, egun baten egun ginen baita, pues, O'Connor eta jende guzti hauekin, junginan, berei presentazioa bezala zeukatela baita, eta neon ginen. Eta baita gero, beste egun baten, etorri zian, Jacobko direktorek eta ez, guri baita txarla batzuk ematea. Eta Oskarrekin hitz egiten baita, eta tipo bat omen da hor, asko dakina ez egitela bere izena nola dagoen, baina arduratzeana kontrareloju guztik eta hola egitea. Ez nik baita bain kontrarelojak asko guztiaz ezkitela, zukin barazuna kontrareloja planifikatu ez, eta malda gehiago balimaka, batio batzuk moitu, beraka beste batzuk, eta bueno, hori denare bai, eta taldeka zeinek tira gehiago, zeinek gutxi azkenen hor baita. Estrategia ez da. Bai, eta omendagate tipo bat oso ona dana, eta bueno, nik uste horrek baita laguntzaiela asko. Marginal gains, Lander. Bai. Eta azkenan, erlojaren kontrakoa oso teknikoa da, eta taldekakoa are gehiago. Ze ordenetan jartzen zena, porque gaur, jartzen malin baduzu orden txar batian, zuratzekoak izton indarrakin malin badikoa, zurrelegoa manda gero, taldea sartzeko orduan gizton problema dauzkazu, hor kiskari tentzea, igual gero gati tentzeatzean. Bai, totalmente. Ni guatzen dut, bizietan ibiltzen ditzenean da hori, erlojuanen kontrakoa oso zaila zan. Zan oso zaila asmatzea zintzan ordenik egokiena, ez? Eta hor badago edo grazia puntu badakazu asmatzeko orduan, edo gertatu dakizuk euskalteli bezala, ez? Beti dutela gaizki. Horzan gare baten ez, 11 bikaino ditzen zara, da nik uste hori bazekitela, Manolok eta bazekitela nola ez, teknika hori ez, eniaut, aipatzeken jende hori dakina nola egin, eta beste batzu ez dakitela ez, nola egin, da nik uste hori antzematen, naiz da gai izan bat dira mogitzeko, espaldi ondo koordinatzen guztia, Bai. Eta nik uste, ez da gaina Lander gare baten ez, kenduin zituztela taldekako horrejupekoak, turrian, nola baiteko talde batzuk ez delako oso eroso, horrejupekoakin, eta bar, ez? Oiga. Bueno, hor anedota asko gaude ez, inguruan, taldekakoan beste eskaire, beste bolatxo hie baita, tekniko haiek, eta beste, anedota asko ez, baina bai, egia, beti nik uste, netzako xarma, beti guztu izan zain, egia ikusteko igual akaso ez dela eukiena, baina baukala taldekako lojupeko hori ez, izatekena, komponente tekniko hori alegia. Akaso ez tekela eukiber jendiko, jende hona baldimaka betikoa ez, motor hona baldimaka, hobeto ez, baina idari jauna izatian rollo hori dakala askota, ostra, ez, horrek mateola xarma hori ez, nola posizioa, nola noiz moitu izan dezuena ez, joa. Ez da, bakarrik azkenen, gero horren aurretik baita beroketa hon bat, nik uste krono baten faktore asko dela, zenba jan, azkenen ez da iguala, etapa bateako bezala jan, o kontrareloj bateako jan, porque etapa baten igual aurreneko bi orduk, lasa izoaz, peloto egin zoaz, ez? Oidek. Hande full. Bai, gero bai, guain, bikarbonatok, eta holako gozak, azio laktiko antzako, eta, nik etxen dazkatena, baina egite produktu batzuk, nun, bai, zamaianak beste mundu bateko, eta, bai, ikusiko. Bikarbonatoak ze funtzio daka, autor? Iteuna azio laktikoa taponatzeu. Hau da, zuri esango nuke, azio laktikoa teatzea izunenak eta mankak nekatu ez laitezea ez, pikatzen haste ez ezkizu, eta honek iteuna da, Ondo, bitu, sensatzeri ondo zauten. Berandugo izatea, digamos. Eta orduan erabiltzea, esfortzu motzetako, adibidez, karrera normal bateako, egia gerozta gehiago ibiltzen nahi diala guain, baina efizientego omen da ordu bete azpiko
esfortzutako. Bai. Eta holaxe. Bueno, aizu, bainaut, igandean ikusiko gaur errepide bazterrean. Suerte hon. Eskerrik asko. Ez da gertatu, bai guz ziklismoa ez da dena elikadura bikarbonatoa entrenatzea, bada suerte handia. Bai. Gero gainea Kalbarioko berdezue, Kalbarioko errepidea oso txarra da, bai igoren da bai jetxieran, osea, kontuz. Bai, kursu berko dago horretik. Bai, gogo asko. Irunesekoek gauza zailtzen dizuen, naizta ez dagoen joan, Aimarrek eta Erikek eta Ikerrek eta ziteuten. Eskerrik asko elkarrizketagatik. Kina egite laguntzagatik. Hori da. Zoi azkenen txalde pasa egitetik. Hoxe. Bueno, beste batean Eñal gombiako hau, sin falta, epatu dugun bezala, aurreago, tarte bat daukakenia, itzengo hau, eta... Perfecto. Vale. Lander esan bezala zorte igonena, barkatu Lander, entzule guztia ere goratu, iganderako presizateko kiniela horiek, espero dugu gustura hartu izana podcast berezi hau, eta Lander, agurtzeko zer? Ez, esango nion Eñauti, zein elkarrizketatuko lukeen bea urrena. Euskera. Ni? Ez, zein gomendatuko zeniguke... Gonbidatzea, ona. Gonbidatzea. Ez dakit behia esan. Ez dakit. Txirrendolarin bat, igual. Hombre, a ver, galdera zantzen ziklista, tu. Ez dakit, segun zuek nahi zuena baita. Edo igual itziarritu, nahi zerakit. Nire ineko bat, bueno, gero... Ez dakit, zu bezalako friki batean, hola ibiltzen. Asko badaude. Iruneseko bagomiatuko nuke, baina ez dakit euskaraz erantzuteko kapazak izango daian. Ja, horren arazo bai igual. Irunesekoak, tío. Gaiztu haize. Hostia, es que kristola dia, euskaraz, Hostia, es que esate dezu, zen modu está bien. Hola, Joder, bueno, bakoitzak aldo nahi. Oidek. Bueno, placer bat, bikote. Oida, igualmente. Baina ondo segi, bale? Zorte gonena demoraldian. Jarraituko da harremanetan. Oie. Venga, agur. Aio. Errepidera egin behar dugu, bosgarret azkenetan. Van Aert is the one struggling. Pogačar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one of Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo-Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Hogei zergauraino